Bizilagunak, elkar aurkitzeko bideak. Bilatu inguruan, Getxo, zeure herria, han hemen kanon nahi jaiotako pertsonak bizi garen tokia. Jakin nahi azara? Erronkak atsegin dituzu? Getxon dauden kultura ugarietara hurbildu nahi duzu? Dardar egiten duten auzoak atsegin dituzu? Gu ezagutzeko aukera nahi izango zenuke? Batzuetan, bizitzaren abiadurak ez digu astirik ez lekurik ikusten jende berria pertsonalki ezagutzeko. Hainbeste gauza berdin eta hainbeste gauza ikasteko. Eta elkartzea erraztuko bagenu? Bizilagunak, ondoko familia, bertoko pertsona eta familiak migratutakoekin elkartzea bilatzen zuen ekimena zen. Nola? Mahai baten inguruan eta baskario paro batekin. Jarduera hau dagoeneko finkatuta dago, eta gaur Euskadiko gero eta herri gehiagotan egiten da. Milaka herritar elkartzen ditu kulturanistasuna ospatzeko. Baina hori baino askoz ez ere gehiago izaten amaitu du. 2011 urteaz geroztik, 120 familia baino gehiagok parte hartu dute bizilagunakek antolatutako jardueretan. Zer nahi dugu? Elkartzeko espazioak sortu, kulturanistasuna ospatu, estereotipoak eta aurreiritziak suntzitu, eta euskararekin, euskal kulturarekin eta Getxon dauden kultura ugariekin kontaktua sustatzea. Nola egiten dugu? Ekitaldiak liburutegietan, eztabaidetan, kulturarteko baskarietan, dantzaldietan, bizitak azoka eta museoetara, irteerak mendira, txango toponimikoak edo sukaldaritza tailerrak. Edozein aitzakia ona da bertoko pertsonen eta migratuen arteko harremana sustatzeko bada. Jarduera nagusia, Baskaria Komidaz, urtero egiten da azaroko 3. asteburuan. Baskari honetan, bertoko eta migratutako familiak baskaltzeko eta elkar ezagutzeko biltzen dira. Non? Euren etxetako batean. Mila zapore urtean bitan egiten da. Bizilagunaken parte hartzen duten familia guztiak herrialde guztietako plater tipikoak txoko batean prestatzera gonbidatzen dituzte. Gero, dastatu egiten dituzte, abestu, dantzatu eta dena delakoa. Baina dena ez da jatea. Bizilagunaken eztabaidatu eta analizatu ere egiten da. Etorkizuneko tailerretan zenbat gai zehatz aurkezten dira udalerriko espazio publikoetan zuzenean eragiteko eta generoaren, kulturartekotasunaren eta euskararen aldetik hobetzeko. Gehiago? Bai, bizilagunakek gauza asko hartzen dituelako barruan. Durangoko liburu azokan galtzen zaren hoietako bat bazara, edo zer den argi ez badaukazu, baina interesatzen bazaizu, urteko ibilaldira etorri behar duzu, bizita gidatuarekin azokan. Gainera, bizilagunakek udalerriko beste elkarte batzuek antolatutako jardueretan parte hartzen du. Hala nola, Munduko Arrosak, Getxoko zurrumurruen aurkako sarea, Getxoko etorkinak plataforma edo egizu. Ez itxaron gehiago eta animatu bizilagunaken jardueretan parte hartzera. Jarrai gaitzazu Facebook eta Twitterren dena jakiteko.